Familiek ez lukete inongo zalantzarik izan behar 0-3 ziklo osoan apuntatzeko beren seme-alabak. 2 urteko gelek ikastetxeetan ez dute batere laguntzen haurraren garapenean. Beraz, apostu egin 0-3 ziklogatik. Politikoek gehiago entzun beharko lukete 0-3ko zikloko profesionalak eta bereziki adituak 0-3 zikloan. Haiei entzunez, ziur aski ez lukete inongo aldaketarik egingo 2 urteko gelak ateatzearen eskoletara.